jaten duguna garela diote, baina zer da dieta osasungarri bat? Galdera hau erantzuteko BZK Bioziklik zentrora hurbildu gara eta bertan nutrizionista den Itxaro Zabaletarekin elkartuko gara. Kaixo! Itxaro, zer modu? Ongi, eta zu? Oso ongi. Hementxe. Etorri zara, iritsi zara. Bai, zentroa ikusteko irrikitan eta Primeran. jakiteko pixkat gehiago. Primeran. Egiten duzuna eta guztia. Oso ondo, hau da Bioziklik zentroa, eta hementxe egoten naiz egun batzuetan, astean egun batzuetan, eta, hementxe daukagu entrenatzailea, fisio hor, eta nire gela hementxe, eta hori, hemen pasatzen ditugu ordu batzuk. Eta berez, zure zentro nagusiena Tolosaldean dago, ez? Hori da, bai. Nire zentro nagusia garai zentroa dela Tolosan daukat, baina egia da, gure lanean, nola ez dugun material asko behar, badaukagula mugitzea eta zerbitzua leku ezberdinetan ematea, eta hemen Iruña herria eta Nafarroa inguruko pertsonei, zerbitzua ere eskaintzeko Iruñan egotea hobeki, ez? Hori da, bai. Eta hor da zure salatxoa? Hortxe, bai. Goazen ikustera? Primeran. Venga, itxiko dut hau, ez? Bai. Ze, klaro, hemen egongo da jendean lanean, ez? Bai, Azkenean. hori da, fisioa lanean dago, entrenatzailearen lanean dago. Eta elkar lanean egiten duzu guztia, edo? Dena ez, baina gauza batzuk bai, baditugu, kirolari amankomunak, non entrenatzailearekin dauden, nik nutrizioan baten diedan, fisioarekin ere joaten diren, aprobetxatzen dute, etortzen direla, denekin egoteko. Claro, erresago. Hori da, eta guk ere gure artean badaukagunez harreman hori, zuzenean katea izan beharrean, komunikazio hori ere errazagoa da. Claro, eta, pertsonen garapena baita ere zer behar duten, zer ez, nola egin duten evoluzio hori, ez, jakiteko. Hori da. Baina gero baituzu batzuk bakarrik zuke ataintzen duzunak, hemen barnean. Bai, hori da. Eta zer behar duzu, ez? Instalakuntza aldetik zer behar duzu? Gutxi, azken finean, guk nutrizionistak behar duguna, ez genuke beharrezkoa izango, baina nik behintzat lan egiteko moduagatik ordenagailua, eta berez horrekin, eta, auki eta mai batekin, berez nahikoa nuke. Gero egia da, baskulak ere batzutan lagungarri izaten dela, ez da beti beharrezkoa, eta gero antropometria egiteko plikometroa eta zinta metrika ere erabiltzen dugu gure egunerokoan, baina hori, baskula eta antropometria ez denekin. Kasu batzuetan bai, besteetan ez. Eta zer da antropometria hau edo zertan datza, nik ez dut ezagutzen? Antropometria hitzak berak esaten duen bezala, izango litzake gorputzeko neurketa, gorputz neurketa izango litzakena. Orduan, egiten duguna da, zintametrikarekin perimetroak neurtzen ditugu, eta plikometroarekin neurtzen duguna da grasa subkutaneo hartzen dugu pliegea, eta grasa milimetroak gorputzeko hainbat puntu zehatzetan hartzen dugu eta horrekin kalkulatu dezakegu pertsonaren gantz portzentaia, gorputzeko gantz portzentaia. Osa, niri orain hau egiten baldin baiezu, badakizu ze gantz portzentaia daukadan? Bai, puntu zehatz batutan neurtuta. A ber, frogatu dezakegu. Hori da. Baina, karo, izango litzake gorputz, bintzat, bizkarra, bai. Osa, egiten duzu bataz besteko bat, hau da, puntu ezberdinetatik hartu? Hori da. Puntu ezberdinetatik hartu eta formula batzuk aplikatuta, hor hartzen dugu, pertsonaren gantza. Eta niri pertsonalki gehiago gustatzen zait, neurketa modu hau jendearen progresua ikusteko, pisu soia baino. Ze pisuak berez ez digu ematen informaziorik, ez dakigu pisu hori grasa den, pisu hori muskula den, ura den, emakumeetan batik bat asko aldatzen da ziklo menstrualaren arabera, eta honekin, grasarekin, badakigu grasa gora edo bera egin duen, eta perimetroekin badakigu, masa muskular horrek gora edo bera egin duen. Osa, hau gehiago da masa muskularrantzat, eta hau gantzarentzat, hori da. Eta hori da orokorragoa. Horietakoak ere badaude nahiko proak, hori da, hauek ez dira baskula soiak, ez da pisua bakarrik, dira bioimpedantzia makinak,
eta hauek elektrodo batzuen bidez neurtzen dute gutxi gora bera grasa eta masa muskularra. Baina egia da, hauek gehieman neurtzen dutena dela gorputzeko ur kantitatea. Vale. Eta gorputzeko ur kantitate horren arabera neurtzen dute grasa eta masa muskularra. Orduan zein dara zoaztu etortzen bazara, kilola egin ondoren, egin aurretik, likido erretentzio pixka batekin, edo deshidratatuta asko aldatzen da. Vale. Orduan ez dira hain zehatzak ez da ere. Orduan horrelako bat ere etxean izatea gomendagarria da edo ez hainbeste. Izan behar du kalitatezkoa, oso kalitatezkoa, eta orduan prezioa gora ibatzen da, orduan ez dakitze puntutaraino, pena merezi duen, horrelako bat izatea, ni beti esaten dut arropa bera, edo zintametrika bat, badaukagu ikusteko volumena jaitsi den edo ez, igual nahikoa da ikusteko ea helburua baldin badago volumena jaistea, ea hori lortzen ari garen edo ez, pixutik aratago. Hori baino. Bai. Vale, primeran. Ez dakit, hemen eseri gaitezke eta pixketitz egiteko hori zertan datzan nutrizioa, onurak, zerten dieta osasungarri bat. Primeran, bai, dugu txokotxo bat. Bueno, sortu dugu gure txokoa. Bai. Ni naukatu kuriositatea, jakiteko zer den nutrizioa edo zuretzat, ez? Azkenean guztia da nutrizioa, ez? Osea, nutrizioa da jaten duguna, ez? Baina zertan datza edo zein da zure lana? Bale, bueno, nutrizioa izango litzake zientzia bat. Eta nire ikuspegitik azken finean da nutrizioa elikagaien bidez gure gorputzak behar duen hori lortzea. Helburu ezberdinetarako, bizitzako etapa eta momentu ezberdinetan behar duen hori ematea. Ez bakarrik jatea, jatea izango litzake ez zientzia bat ez, jatea. Baina nutrizioak bai lantzen dugula, etapa ezberdinetan, edo egoera ezberdinetan, arazo batzuen aurrean, edo helburu ezberdinen aurrean, nola jokatu elikadurarekin gauza horiek lortzeko, eta batik bat prebentziotik ere bai. Askotan, eta urte askotan egin izan dudena da, egiten dugu, jaten dugu, bizi gara modu batera, iristen da gaixotasuna eta guk tratatu dugu. Eta horrela iritsi baino lehen, badaude erabaki asko hartzea, tratatu beharrez izateko. Edo tratamentu hori beranduago iristeko. Hori egia da ez, ohituta gaude, igual gaixotasunen kontuarekin, gaixotasunak nolabait ez prebenitzera, baizik eta sendatzera. Hori da. Puntu batean ja llegatu garenean ez dakite ezin duguna beste zer egin, ez? Hori da. Eta askotan badago lehenago gauzak egitea, eta egia da gaur egun lehen ez bezala, lehen jendea, heriotzak asko ziren, gaixotasunak, transmititzen ziren gaixotasunak, baina orain heriotz gehienak izaten dira, transmititzen ez diren gaixotasunak, eta gaixotasun metabolikoak, obesitatea, edo diabetea, edo bihotzeko arazoak, eta horiek, gure bizitza estilarekin erabat lotuta daude. Orduan, nutriziotik saiatzen gara egoera guzti horietan esku hartzen, hori da, edo anemia kasuak, adibidez, anemia kasuak pila bat daude, eta askotan, elikadura egoki batekin, lortu dezakegu hobetzea edo ez iristea puntu horretara. Eta zu zergatik sartu zinen mundu honetan, ez? Osa, zergatik aukeratu zenuen hau ikastea? Ni egia da, hasi nintzela beste ikasketa batzuekin, gizarte hezkuntzak hasi nintzen. Eta baina kontratu nintzen ez nuela halako interesik, ze etxean beti sukaldean bizi, baserri batean bizi nahi, zaten bizitza asko sukaldean egiten genuen, elikadurarekin oso gertukotasuna, eta horri interes bat banuen. Eta gero inguruan ere kirolari asko nituen, eta ja orduan kirol nutrizioa ere banuen interesa, eta hor, pentsatu nuen igual, nutrizio ikasketak egin behar ditut, eta aldaketa egin nuen, eta orain arte.
Osa, zure espezializazioa gehien bat da kirolarekin lotuta dagoena. Bai, hori da, bai. Nik ikasketak bukatu nituena, 4 urteko gradua bukatuta, egin nuen kirol nutrizioan masterra. Eta gero ondoren joan naiz ere bai beste espezializazio batzuk egiten, osasun hormonalean, edo elikadura vegetarianoan eta horrela, baino batik bat hor espezializatu nintzen eta egia da egunerokoan ere asko kirolariekin egiten dela lana. Bai. Eta adibidez, vegetarianoaren kontua aipatu duzunean, ez dut haragia jaten, eta batzutan kontraesanak daude, zenbait jende esaten du, pues hori ez da osasungarria, edo faltatuko zaizkizu ez dakize nutriente, edo beste batzuk diote, bai, hori da bidea, haragiek hormon asko dituzte, edo... Bai. Dieta osasungarri bat baino gehiago dagoela esango zenuke? Zalantzarik gabe. Badao oso ongi elikatzea haragirik ez janez, edo dieta vegetariano bat emanez, eta oso gaizki elikatzea ere bai. Badago oso ongi elikatzea haragia arraina denetik janez, eta oso gaizki ere bai. Ez dago, egia da, gaur egun pixka bat muturrekotasun hori ere saltzen duen honetan, ematen duela badagoela estrategia bat, edo dieta mota bat, eta beste guztia gaizki dagoela, eta ez. Ikusi behar da pertsona goitzan egoera, eta badaude modu askotakoa egitea, eta osasuntxua izatea. Hor, oinarri batzuk bete behar dira, baino jaten dugun horrekin gure beharrak asetzera iristen baldin baga, bai, badaude modu asko. Eta etortzen denean pertsona bat saltzera, bakarrik modu bat dagoela, ja zalantzan jarri behar da mezu hori. Zegia da sare sozialetan horako gauza pila bat saltzen direla, eta horrek saltzen du, ez da muturrekotasun horrek, eta hau da egia bakarra, eta listo, beste guztia gaizki dago. Eta gainera hori daude dieta mota asko, ez? Osea, entzuten dira dieta mota asko, izen asko, eta batzutan nola dakizu zer jan behar duzun, edo ze izango litzateke dieta osasungarri bat eramateko oinarria? Bale, bueno, pixka bat izen zientifiko eta zitze egiten eta horrela, guk bermatu behar ditugu gure elikadurakin makronutriente eta mikronutriente batzuk. Mikronutrienteak izango lirateke vitaminak eta mineralak, bai? Eta gero makronutrienteak izango lirateke gantzak, proteinak eta karbohidratoak. Orduan guk elikaduran, elikagaietatik nutriente horiek hartu ditzazkegu. Elikadura osasuntsu bat egiteko bermatu behar dugu behintzat vitamina eta mineralak egotea, gantzak egotea, gantz osasuntsuak egotea, proteinak egotea eta gure eguneroko aktibitatearen arabera karbohidratoak egotea. Bai? Eta horiekin gero egia da pertsonaren arabera aldatzen dela zenbat, ze kantitate, baina behintzat horiek bermatzea. Eta hori nola lortu modu praktikoan, mikronutriente horiek lortuko ditugu barazketa frutarekin, orduan egunero gomendatzen dela barazketa fruta razioak egotea, bazkari eta afariak egiten bali baditugu, bazkari oinarria izatea barazki horiek, gero proteina iturriren bat egotea, izan animalia jatorrikoa edo landare jatorrikoa, lekaleak, esnekiak hartzen baditugu, esnekiak haragia arraina arrautzak, eta gero gantzak, oliba olioa, fruitu lehorrak, haziak, aguakatea. Eta karbohidratoak, arroza, patata, boniatoa, frutak ere baditu karbohidratoak, hori ere, pixkatxo bat, eta hori jolastuko dugu egiten dugun kirolaren arabera. Baina gutxi gora bera, baldin badaukagu, barietatea eta elikagai fresko, natural, gure amonak ezagutzen dituen elikagaia ez osatutako platerak sortzen baldin baditugu, segurazki gure beharrak asetuko ditugu. Eta esan duzu hori karbohidratoren kontua dela egiten dugun ariketaren arabera. Bai. Baina izan daiteke karbohidratorik gabeko dieta bat, horietakoak ere entzuten dira. Pila bat, bai, entzuten dira, modan daude, eta izan daiteke baino erabili behar dira oso kontuz eta
tresna gisa momentu puntual batean izan daitezke, bai? Baina bizitza osorako, epe luzerako arriskutsuak ere izan daitezke. Zer nolako arriskuak ekarri itzazkete adibidez? Adibidez, emakumetan, batik bat emakumetan izango dira arriskutsuenak eta hormonalki eragiten dutelako, bai? Gure gorputzean esan genezake estres moduko bat sortzen duela karbohidratoriek ez kontsumitza eta horrek eragiten du gure hormona estrogeno progesterono mailetan eta gero eduki daitezke hileroko zikloan arazoak adibidez. Loa kaltetu dezake, energia faltak, anemiak, kolesterol gauza askotan eragin dezake emakumetan batik bat. Gizonak egia da, hobeto toleratzen dutela, baina hala ere, kontuz ibili behar da. Eta bakarrik, izaitzen badu tresna bat, momentu puntualetan, eta ez denentzat. Osa, daude pertsonak, aktibitate asko baldin badute, edo lan oso fisiko baldin badute, horrelakoak ez direla batere komeni. Baina, badaude oso modan, baina oso kontuz ibili behar dira adibidez. Oso estrikto egiten baldin badugu, estrategia hauek murrizten dute fruta eta barazki asko ere kentzen dituzte karbohidratak dituztelako. Hori, ze puntutaraino da osasuntxua, ez? Zehari gara, murrizten ere bai. Vitaminak, ez? Mineralak. Hori da. Eta askotan gehitzen direnak, dira aragi asko, gantz asko, askotan gantz ez osasuntxua asko, orduan hor kontu zibili behar da. Eta gero aipatu duzu hormonen kontua, eta zure espezializazio hori eginda duzula. Nik uste baita ere, historian zehar, orokorrean hartu dela gizona, oinarri moduan guztirako, bai medikuntzan, bai nutrizioan, guztian, ez? Eta zergatik da garrantzitsua kontuan hartzea gure adibidez ziklo hormonala, emakumezkoen ziklo hormonala? Hor, bi gauzengatik izango litzake, bi gauz, gehiago seguraski baita ere, baina, alde batetik, jakiteko noiz dagoen arazo bat. Ze, karo, guk ez balen badugu ezagutzen gure ziklo hormonala, guk ez balen badugu ezagutzen zeari den gertatzen gure gorputzean, ez dakigu noiz dagoen arazo bat, noiz ari den dena ongi funtzionatzen, edo noiz ez denari dena ongi funtzionatzen, orduan bai iruditzen zait garrantzitsua ezagutzea, jakiteko, hau ez da normala, beti esan izan duten normala dela, baina hau ez da normala, edo bai, dena ongi da eta hau normala da. Ze askotan, konturatzen gara ez dela normala, adibidez aurrak eduki nahi ditut eta hasi naiz eta ez lortzen zergatik bida. Eta hasten gara pixka bat indagatzen eta hau ez da ongi, beste hau ez da ongi, edo arazoa ja areagotzen denean. Fertilitate mailan ere eragina izan dezake. Bai, noski. Eramaten dugun dieta. Bai, noski. Bai. Eta horregatik da garrantzitsua, eta baita ere da garrantzitsua ezagutzea hileroko ziklo hori eta hormonan gora berak gu ez gaudelako berdin. Egon hileroko ondorengo fasean edo hileroko aurreko fasean. Orduan esatea, iristen da, hilabetean behin iristen da momentu bat, daukat gose pila bat, txokolatea jateko gogoa, eta askotan da, bazaudelako fase luteoan, eta hor gorputzak eskatzen du hori metabolismoa igotzen delako. Orduan, pixka bat hori ulertzea, bai da garrantzitsua. Karo, egia da, ez? Bai, hileroko baino lehenago betitu litxarkeriak edo jateko edo horrelako batzuk behintzat, ez? Bai. Eta, karo, hori ere igual nahi hori asetu daiteke beste modu osasungarriago batean, ez? Baina igual ez dakigu eta... Hori da. Hor, momentu horretan gertatzen dena da, gure gorputzeko metabolismoa, gure gastua pixka bat altutzen da. Bai? Eta gero baita ere gure dopamina mailak jaisten dira. Orduan horregatik gorputzak eskatzen duena da energia azkarra, ze gastu gehiago dut energia azkarra behar dut, eta gainera behar dut plazerra. Orduan, zer bat, txokolatea, energia azkarra eta ematen digu plazer hori, ez? Baina hori jakin da, bai esan dezakegu, energia gehiago behar dut, hartuko dut energia gehiago beste elikagai batzuekin haseko naiz, eta gero, plazerra nahi dut, bai,
bilatuko dut plazer hori ere bai elikaduran, ez dagoela gaizki. Baina, bai, ulertzea, eta ez iristea igual, antsietate maila askotan gertatzen dena ez, badaukat gogoa harinez kontrolatzen aguanta, iristen da puntu bat, ja ez dela ez aguantatzen ez, orduan, esatea, badakit nagoela nire hilerokoa baino 5-4 egun lehenago, bueno, baitare permitituko pixka gehiago jatea eta bilatzea plazer hori saiatu elikagai osasuntsuetan. Zu ere sare sozialetan ibiltzen zara, ez? Eta horrelako errezatak eta ere jartzen dituzu, hori interesgarria da. Zer, batzutan bestela ez dakigu, ez? Nola egin bizkotxo sano bat edo bizkotxo, ez dakit, plazerra emango diguna, baina baita ere elikatu egingo gaituen. Hori da. Bai, gustatzen zait, ere bai, rekurtso horiek ustea, ez? Ze egia da, oso ongi dago ere bai jatea gaztatarta bat, edo kulant arrunt bat, eta horren oso aldekoa ere bai, zalantzari gabe. Baina, eukitzea rekurso batzuk ere, igual astero egin nahi du bizkotxo bat, olako zerbait ezberdina eta olako errekurtsoak edutzea, edo azkar sukaldatu, baina osasuntsu sukaldatu daitezken rekurtsoak, gustatzen zait hortik ustea modu praktikoan. Ze egiten dudan dena, da azkarra eta praktikoa saiatzen naiz. Eta gero daude orain ere oso modan, behintzat nik entzun da ditut, suplemento gehigarriak, ez? Eta hori, zen nolako iritzia duzuzu horren aurrean, ez? Bale, azkenean hitzak esaten duen bezala dira gehigarriak. Orduan, erabiltzekotan, erabili beharko lirateke, guk faltaren bat baldin badugu hori gehitzeko. Ez litzateke inoiz izango ordezkatzeko. Hori da. Orokorrean ez dira beharrezkoak. Kasu gehiengoatan ez dira beharrezkoak eta saltzen diren pila bat ez dute zertarako balio. Egia da badaudela kasu puntual batzuk non lagungarriak izan daitezken, izan ez delako elikadurarekin iristen, edo izan beharrak areagotuak daudelako eta kasu puntual batzutan behar delako. Orduan, edo praktikotasunagatik ere badaude beste batzuk, adibidez proteina hutsa. Praktikotasunagatik presaka noalako edo kostatzen zaitalako proteina jatea, izan daiteke hutsa modu erraz bat. Edo omega-3 demagun, omega-3 badakigu oso interesgarria dela, baina badaude pertsona batzu alergikoak direla arrainari, eta fruitu-lehorrak ez zizkiela gustatzen, edo praktikotasunagatik ez dutela astean zehar, ez dutela bilatzen, ez dauketela aukerarik hori jateko, omega-3 izan daiteke. Baina orokorrean egia da, gehigarrien merkatua dela oso zabala, denak saltzen dizkigutela beharrezkoak izango balira bezala, baina egia da gehiengoa ez dela hain beharrezkoa. Eta guk beti esaten dugun bezala, nutrizio piramide bat egiten dugu eta oinarrian badago energia, gure energia beharrak asetzea, gero gorago egongo lirateke lehen aipatu ditudan makronutriente eta mikronutriente horiek, gorago noiz jan eta goi-goian daude gehigarriak. Eta ezin dugu hasi txea teiatutik, askotan gertatzen den bezala, ez? Elikadura desastre bat, baina gehigarriak hartzen ditut hori ordezkatzeko. Ez. Goazen begiratzea nola dago gure elikadura dena oinarri guztia, eta gero uste bain badugu behar dela, hor hartuko dugu gehigarria. Eta adibidez, osasuntsuak ez diren zenbait gauza, ez, baina gustoko ditugunak. Hori noiz jan dezakegu? Astean behin edo... Ni naiz zenbakizalea. Naiz, oso aldekoa gauza horiek egon behar dutela. Gure elikaduran, egunerokoan, ez dira izango protagonistak, baina, niri txokolatea gustatzen zait, eta egunero zatitxo hori, beste guztia ongi baldin badago, txokolate zatitxo bat egunean ez da ezer. Edo niri gustatzen zait, astean bitan ez daki zer, hartu. Ze azken finean, niri ez zait gustatzen eta nik esaten diet nire zeroi, ez dudala nahi nirekin egoten diren zenbatila batetan dena perfecto egin eta gero berriz
lehengora bueltatu ez. Nahi dudana da, hartzea ohitura berri batzuk, non mantenduko dituzten epe luzera. Eta hor, epe luze hortan sartuko dira, elikadura plazerrerako, bazkariak, afariak, festak, eta bestelako hainbat evento. Orduan, beti behar du, 1% plazerrerako utzi behar da. Bai, ze azkenen hori da errealitatea ere, bai. Eta zen nolako profila etortzen da honera, ze aipatu duzu hori batzutan kirolariak, beste batzutan ez, hormonen kontuekin horre zikloaren puntu batean daudenak, edo, baina zein da profila, ze igual leheno gehiago etortzen ziren nutrizionistaren gana argaldu nahi zuten pertsonak, ez, edo? Hori zein da profila orokorra? Bai, aldatu da, edo, claro, ni nola espezializatu nahi zen ere bai, kirolean, hormonetan, pixka bat hori da ere bai, sare sozialetan erakusten dutena, niri izten zaiten profila, bai da kirolaria asko, eta gero, holako zentro batean lan eginda baita ere entrenatzaile fisioekin iristen da kirolari asko. Emakume kirolari asko baita ere, eta osasun hormonalean, perimenopausia, menopausia edo badauzkan hormonala alterazioak daukatenak izan sindrome de ovario polikistiko, edo amenorreak, edo hilerokomina handiak, edo endometriosia, horrelako alterazioak dauzkaten emakume asko ere. Baina esan ganezake, gehien bat kirolariak, eta gero osasun hormonala baita ere. Eta baita ere, etortzen da, jendea ikastera. Ohitura berriak hartu nahi ditut, eta ohitura aldaketa horik, eta baita ere, betikoa pisua galtzera etortzen direnak ere, badaude. Eta, adibidez, orain pixkat meloi bat da, ez? Baina ozentik eta horrelakoak agertzen ari direla, ez? Eta igual baita ere jendea erabiltzen ari duela, jateari usteko, eta horrelako kasuak jaso dituzu eta horrelako kasuak ikusi dituzu? Bai, kudeatu baita ere, ez? Bai, jaso etorri zaizkit Ozempikaren ondoren, egin dutenak tratamentu hartu dutenak, eta ondoren, berriro ere ikasi nahi dutenak jaten. Eta ez tokatu inoiz batera, Ozempik hartu eta batera horrekin lan egitea. Baina bai ondoreneko kasuak etorri zaizkit, eta baita ere zalantzan dauden kasuak, ez? Etorri naiz, baina hortxenago. Probatuko dut horrela, baina agian beste alternatiba hori ere badakit hor dagoela. Eta ja medikuak aipatu dit. Eta medikua aipatzearen kontua hori ez da oso osasungarria, Ez, ze betikoa gaude hor oinarria galtzen da, hor ikasketa hori galtzen da. Orduan, bai, seguraski emaitzak izango dituzu, gosea galduko duzulako, baino, bizitza ohiturak ez baldin badituzu aldatzen, hori uzten duzunean, bueltatuko gara berdinera, osasun aldetik ere, ez baldin baduzu jaten behar duzuna, osasunak kaltetzeko arriskua, gabeziak izango dituzu, masa muskular pila bat galduko duzu, eta gero jaten hasten zarenean eta berriz ikasi gabe jaten hasten baldin bazara, itxiko gara puntu berdinera, eta gaixotasunak izateko arriskua ere hor egongo da. Orduan, ni horrelako gauzen aldekoa ez naiz, iruditzen zait, izan daitezkela momentu oso puntual muturrekotan tresna bat, baina ala ligera horrelako gauzak errezetatzea edo ematea arriskutsua iruditzen zait. Zegia da, bizi garela gizarte batean on nahi ditugu emaitzak eta hartu nahi dugu pilula hori eta lortu emaitza, ez? Eta normalen gauzak ez dira horrela iristen. Denbora behar da. Denbora behar da, bai, eta orduan, nik sinisten dudana da hori, ohitura osasuntsu batzuekin, ez bakarrik nutrizioa, baita ere kirola, baita ere atsedena, ez da, lortuta osasun global hori,
emaitzak lortza haude. Askoz ere motelago? Bai, askoz ere motelago. Baina, ni horren aldekoa naiz. Baina baita ere denboran ere irango duten. Hori da. Azkenean, Motelago rutina hori hartzen baldin baduzu. Hori da, motelago iritsiko da, baina gero mantenduko da. Ez da, porque azkar etortzen dena askotan azkar joaten da. Bai, eta gero, gainera, zure osasuna, ez da bakarrik izango pixu emaitza hori, baizik eta zure osasuna ere hobetuko da. Bai. Baina garrantzitsuena da, ohiturak aldatzea, eta pixka bat orokortasun hori ez, bilatzea. Hori da. Gogotsu geratu naiz, etortzeko eta jakiteko, zenolako taperrak edo zenolako bazkariak egin behar ditu da, egunerokotasunean hori jakiteko. Igual egunen batean etorriko naiz, eta salduko didazu. Primeran. Bai, igual urrengo astean, itxaro ezakin nola duzun. Ongi? Bai. Ingo dugu. Pues egingo dugu. Primeran, mila esker. Gaurko saioaren ostean pixkat argiago geratu zait zer den dieta osasungarri bat eramatea. Baina itxarori komentatu diodan moduan geratu naiz gogoekin guzti hori frogatzeko, praktikan jartzeko. Eta horregatik hurrengo astean berarekin elkartuko gara berriro ere. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.